Kaixo, oso egun politxa dago gaur gure irratsaioa egiteko. Horretarako gure burua aurkeztuko dugu. Gu ninja taldea gara, eta gure izenak Ane, Lara, Aia, Adrian, Aritz eta Balit dira. Hau gure bigarren irratsaioa da eta aurreko bezain politxa egitea espero dugu. Eta zuen gustokoa izatea. Esaera zarrekin emango diogu hasiera gure irratsaioari. Baina zuek ezagutzen al duzu esaera zarren bat? Guk bi esango ditugu. Aurrera Aia! Mateo etorri da eskolara karpeta gabe. Berriro joan da etxera karpetaren bila eta 9:30 pasata iritsi da gelara. Lagunak esan diote. Ai, bururik ez duenak hankak ibili behar. Txomin nahiko alferra da. PlayStationarekin amesten du beti. Amak esan dio Playa lortzeko eskolako lanak ondo egin beharko dituela. Pasa da hilabetea, bestea, eta Txominek alfer baino alferragoa jarraitzen du. Uda iritsi da eta Txominek ez du ezer ikasi. Oporretan egun guztietan pentsatzen du. Non nuen nik nahi nuena. Esaera zarrei eta kaixo ahokorapioei. Ba aldakizue gimnasia pixka bat egin behar dela mingaina eta ahoarekin ahokorapilioak esaterakoan, ensaiatzerakoan. Goazen deno batera egitera. Atera mingaina eta saiatu sudurra ikuitzen. Oso ondo! Ora mingainarekin eskuineko belarria aukitu. Ja, txantxa zen, hori ezinezkoa da. Aurrelari! Dute kriskitin krasketin, aizeak iribiltzen dabil mariziki. Ala morena, dabil mariziki. Eskutxoek jodute kriskitin krasketin. Ipurdian 5 letra, puzkerra bainoneta, putza eskopeta, ipurdian kuleta. Sagarra, segerre, sigirri, sogorro, zu. Zabala, zebele, zibili, zobolo, zu. Makala, mekele, mikili, mokolo, mu. Eskuak eskuari kriskitin krasketin, atbat barrez irri kikiriki. Azbat saltoka kakaraka. Atzbat orain txistu kukuruku, atzau sarritan lo kokoroko, atzau beti goze kekereke. Behatzagiarentzat hori eraztuna, behatzagiarentzat hori eraztuna, doinuak tinkatzeko urrezko txuntxuna. Oso ondo Aritz! Primeran trabatu duzu mingaina.
Orain mingainaren korapila askatzen dugun bitartean Adrianek eta Larek tartaloren ipuina kontatuko digute. Horretarako, belarriak ondo ireki eta adi-adi egon gure euskal mitologiaren ipuina entzuteko. Mitologia aspaldiko ipuin eta kondairak dira. Gure lurraldean gertatu ziren kontakizunak argitzen dizkigutenak. Benetan interesgarria dira. Goazen entzutera. Aurrera, Adrian eta Lara. There's something else that makes the tune complete. It don't mean a thing if it ain't got that swing. Do-wah, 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 do-wah. It don't mean a thing, all you gotta do is sing. Do-wah, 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 do-wah. Well, it makes no difference if it's sweet or hot. Just give that rhythm everything you got. It don't mean a thing if it ain't got that swing. Do-wah, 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 do-wah. Tartalo, bianai bidai luze batetik zetoztela mendian galdu ziren. Gaua nonbaiten igaro behar eta leize batean sartu ziren. Geroxeago Tartalo azaldu zen bere ardiekin eta leizean sartu zen. Eta leizean sartu ondoren sarrera harri handi batez estali zuen. Bianaiak antzeudela konturatu zenean begi bakar beldurgarri konela esan zion zaharrenari. Gaurko eta besteari, biharko, eta hori esanez, zaharrena hartu eta burruntzian sartu eta sutan jarri zuen. Gero, jan egin zuen anai gaztearen aurrean. Lotaratu baino lehen, eraztun bat sartu zion atzean. Eraztunari galdetzen zitzaionean, non nago, beti gozabera erantzuten zuen. Hemen nago! Horrela Tartalo beti jakingo zuen non zegoen anai gaztea. Denboralditxo batean gaztea zer egin etzekiela zegoen. Etxituri leizean ara eta ona ibili zen zirrikituren baten bila. Baina leizeak irtera bakarra zuen, eta hura mugitu ezin zezakeen harri handi batez estalia. Azkenean burutapen bat izan zuen. Burruntzia hartu eta sutan berotu eta Tartalori sartu zion begi bakarrean. Erraldoiak oihu ikaragarri bat eginez burruntzia atera zuen. Su eta gar zegoen. Tartalo bere oinetik aterata gazteren bila hasi zen. Itxuka, baina hau etzegoen lo, han zebilen erraldoiaren atzaparretatik ies. Ardi eta larruen artean topatu etzuenean sarrerako haitza mugitu eta ardi guztiak banan bere hanka tartetik pasarazi zituen. Mutila ere han atera zen, ardi larru batean bildua. Bere burua kanpoan ikusi zuenean korrikari eman zion. Bere harrapakinak ihes egin ziola konturatu zenean, Tartalo eraztunak gogoratu zen eta deika hasi. Non nago! Hemen nago! Erantzun zion eraztunak eta hots horretaz gidatu Tartalo mutilaren ondoren abiatu zen. Erraldoiaren zangokada bakoitza bazen mutil gizajoaren 10 pauso alako eta honek korrika jarraitu zuen erraldoia geroz eta hurbilago zuela ikusiz. Alegina egin zituela eraztuna
atzetik atera nahian baina alferrik. La etxia hartu zuenean bota zeraman mendiko labana txiki bat hartu eta atza moztu zuen. Geroan inguruko putzu batera bota zuen eraztun eta guzti. Tartalok berriro ere hotsegin zuen. Non nago! Eta eraztunak putzuaren ondotik. Hemen nago! Eta tartalo herrialde osoa ikaratua zeukan mamutzar gizajale ura. Putzura eroriz eta bertan itxo zen. What good is melody? What good is music if it ain't possessing something sweet? Ooh-ah-ooh. It ain't the melody, it ain't the music. There's something else that makes the tune complete. It don't mean a thing if it ain't got that swing. Do-ah, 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 do-ah. It don't mean a thing. All you gotta do is sing. Do-wah, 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 do-wah. Well, it makes no difference if it's sweet or hot. Just give that rhythm everything. Gustatu alzaizue kondaira hau? Bai zenekiten tartalok behi bakarra zeukala? Orain olerki batzuekin hasiko gara, eta Anek esango ditu. Aurrera, Ane! Eta ene falta bazaizu, Koldo Izagirre. Eta ene haserrea falta bazaizu, alferrik dira leunak zure begiak. Eta musua falta bazaizu, haizeak Espainiak ostagabetzen dizkizu. Eta ene hitza falta bazaizu, ezin duzu inolaz ere kantatu. Eta ene ametsa falta bazaizu, zertarako bakarrik paseatu. Eta ene gorputza falta bazaizu, biluzik zoaz. Bakarrik, Jose Antonio Artze. Bakarrik sartzen gara mundura, bakarrik. Bakarrik irteten mundutik, bakarrik, guztiok. Bakarrik egiten dugu bakoitzak bakarrik. Mundu honetako bidea bakarrik. Beste munduetakoa ere bakoitzak berea duen bide bakarra. Ginuelarik elgarri, eman biziko uztarri, ezkilak zeuden isilik, nik ez baitakit zergatik. Gaituzte eskoltarazi, maiten ninduzu nahi gutik. Eskoltarazi gaituzte, etzin dudalari maiten. Zuten egin boleran, bentura ziren erruman. Zer moduzuak iruditu zaizkizu olerkiak? Guri zoragarriak! Mingainarekin beroketa lanekin jarraituko dugu. Bai akizue mingainari buelta ematen? Saiatu!
Mingaina astintzeko modu oso ona abestea da eta hemen gatoz abesti polit batekin. Bere izenburua zarelako da. Nahi baduzue gurekin abestu. Borroka bakarrari izatera heltzeko, zarena zarelako hutsez bakar bat gehiago. Nagusitu zaitez, zeure lekua baduzu, bermatu lotu bilatu aurki ezazu. Zuk zeure kabia hornituz, inmerketa txiroetaz, jaten eman buruari ezin hori zeuri beti, jakin zuloan topatzen, barnetik ateratzen, zeharko itzuliko da rasika. Eutsi borroka bakarrari, izatera heltzeko, zarena zarelako hutsez bakar bat gehiago. Nagusitu zaitez, zure lekua baduzu, bermatu lotu bilatu aurki segi, zuzen bide ertzean, kastigatu dizugu, aurrera jarraitzeko, atzera ez begiratzeko, egunez egun ziur nahi ikusten dugu, ez arduratu irten biderik ez badu. Uste jakin badakizu nolako azaren zu, galdetuz gero akago mututa isilik zero, jakin ezean onartu, uste ezin dela izan sinestu aitortu gutu. Eutsi borroka bakarrari, izatera heltzeko, zarena zarelako hutsez bakar bat gehiago. Nagusitu zaitez, zure lekua baduzu, bermatu lotu bilatu aurki segi, zuzen bide ertzean, kastigatu dizugu, aurrera jarraitzeko, atzera ez begiratzeko, egunez egun ziur nahi ura ikusten dugu, ez arduratu irten biderik ez badu. Sentitzen dugu, baina agurtu egin behar dugu jada. Konturatu gabe irratsaioa bukatu dugu. Aurreko irratsaioa bezain beste gustatu al zaizue gaurkoa? Gustora entzun alduzue? Prestatu zuek ere agur esateko, zeren datorren urtera arte ez dugu bostegik egingo. 4. mailan topatuko gara berriz. Agur!